Larra! Ez zenuen igatik egin, ez da? Tengo uneko guztia. Ez zinuela jokatu gabe jarraitu, nigatik ezkatua zeundela. Dena gezurra zen. Ez? Harine baina honik. Zuk nahi zenuen gauza bakarra printzesak izorratzea zen. Tabida, lortu duzu. Aurrelari bat gutxiagorekin utzi gaituzu. Eunatek arrazoi zuen. Irabazi besteik ez dezuen nahi. Ba bai, irabazi egin nahi dut. Eta zuk ere ala beharko zenuke. Bai, oin gauza bakarra eukiko dut buruan. Olaztarrari irabaztea. Arene? Mutilarekin joan da? Eta bakarrik utzi zaitu instira juteko? Ez na bakarrik. Lili, azkar! Trikoa ikusi dut errekaian zapalduta, behar bada zerbait egin dezakegu. Bizirik dago, albaitariaren gana ere eman behar dugu. Ez, baizea, lertuta dago. Baina makila batekin ikutu dezakegu. Aizue, horrena ez ukitzea. Baixotasunen bat izan dezake. Ez nuen ukitzeko asmorik. Boazen. Agur! Aio, bai. Agur. Ez dakit atsegin dudan malen Liliren lagun gisa. Lehen keja zinen ez zuelako bere adineko lagunik. Eta orain ere protestan. Kontua zea da, ez du bat ere Liliren antzik. Eta hori txarra da. Malen bihozpuzke handi bada. Bai, baina burua, zero. Ja. Ez dauket ez tabea atzeko gogorik. Eta zuk ez duzu lanik aurrela. Baitxe, no? Itxaso jeitxotatik. Zergatik? Zure nebarekin itzein edolako? Eta zergatik ezin duten zunik. Zer, gizonok ezin dugu bakarkitz egin? Hori ere matxista da? Makumeo futbolen eta denean sartu nahi duzue. Ara, paso. Ez dizut erantzun ere egingo. Zer da? Zer? Badakit gezurra esan zen idala. Atzo etzinen lagunekin egon. Ez diazu esan behar nuen ibili zinen? Hor zehar. Nola hor zehar? Begira, Mets, oso tokizkan pozaude. Gero eta okerrago jokatzen duzu. Zergatik ezin zara izan zeragoa... Zeragoa? Bai, normalagoa. Lagunak bezalakoa, Jon bezalakoa. Neukera izan nahiko nuke Jon bezalakoa, baina... Ea noiz konturatzen zaren, ezin dut. Horixe baietz. Zentratu, ahaztu gainerako guztia eta entrenatu, ondo entrenatu. Amets. Zure hobe behar ez ari naiz. Joan naiteke? Zer modu zaitarekin? Ba, beti bezala, kaka ematen. Zergatik ez zen nigun esan, gezura esan behar zen niola. Atxo ia ian kasartu genuen. Azaizuelako importa. Zaiatu oina lurrean gehiagi ez jartzen. Bai. Ezkerrak aberia handiagoa egin ez duzu. Malgatu ez duera esategatik. Lasai, errua ez da zurea. Errua nirea da, zurekin fidatzeagatik. Zer gertatzen da? Zergatik bildu gaituzumen?
Gauza bat esan behar dizuet. Hemen dator bomba. Ola zarrara noa. Zer? Nola? Txantxa da, ez da? Arene, ez duz ezer esan behar? Arenek bazekien, ez ere ez esateko eskatu nion. Nik esan nahi nizuen. Baina zergatik zoaz? Neskak, ekipoa niretzat oso importantea da. Eta zuek ere bai. Ja, superimportantea ez? Eta orduan zergatik kristo zoaz? Nora ekipurik onena da. Eta Leirek aukerak aproitzatzeko eskubide oso dauka. Ez da bere errua. Gaina Larrak eskaini zion eriskin eta gero. Ez da? Osea, guztiaren errua Larrarena da. Sekuletzaran ekatzen bigarren aukera izateaz. Lehenengo jonena, orain Larrarena. Jo, nora? Eta potra basura. Espero dut gauzak ondotatzea. Ere ziozu. Eskerrik asko. Zergatik ez diozu egia esan. Zuk ez diazula zer eskaini, nik eskatu izut fitxatzeko. Ikusi duzu ze motibatua joan den. Gainera hobe, egin aserratzen bada zukin baino. Bere laguna zara, horrek min handiago egingo lioke. Apa, zertan ari zara? Sorginei buruzko liburu bat irakurtzen. Ze guai. Aipatzen du konjuru edo edabe sekreturik? Ez. Patriarkatuaren botereari buruzko saiakera bat da. Zer? Esaten du emakumeak erretzen zituztela sendagaiak egiteagatik belarrekin edo basoan dantzatzeagatik. Nik badakin nun dagoen sorginetxe bat. Seguro baietz. Benetan, herrian diote sorgine hiltzenean bere gorputza desagertu egin zela. Eta harrezkero etxea utxik dago. Malen, hoiek umeak izutzeko ipuinak dira. Baizu, zuari zala sorginen liburua irakurtzen. Zergatik sinisten duzu hor jartzen duena, eta ez nik esaten dudana. Ba, hau dokumentatua dagoelako. Nire ere bai. Baren badakizu zer esan nahi duen dokumentatua. Noski, baina ez dut esango. Kaixo. Jode, ze sustua. Barkatu, baina oso ikusi. Nola, nire hirugarren begiarekin. Olatz, zerbait egin dizut? Ez dakit zerbait molestatu dizun edo... Ba, liburu guztiak bota dizkidazu, horrek piztaren bat eman marko lizuke. Ez, lehenago diot. Ondo geuden eta bat batean, hola zaude. Hola, nola. Ba, sakarra. Ja, badakizu zer gertatzen da engorka? Ni horrelakoa naizela, bordea eta sakarra. Horrein diketzaren teratu, mundu guztiak daki. Berdin zai zer pentsatzen duten bestek. Nirekin ez ziren sakarra, nirekin sentibea eta jatorra zinen. Joan egin badut. Baleirek alde egin du. Baina, bueno, utxien ez zesti daukagu. Oso nada, eta lesioa sendatu orduko? Itxaso. Gauza bat kontatu aldizut. Beti. Norbaiten gatik nago. Ez da berriz ametsi zango. Ba ez zea, ez da pentsatu ere, ez. Ekipoko bat da. Gorka? Ai, ama, ez esan joan dela segundoko drama. Gure ekipokoa. Gure ekipoa? Printzesak? Ez, igerik eta sinkronizatuko ekipoa, Itxaso noski, printzesak. Baina nor? Esti. Supera harrapatuta nago estigatik. Ba, ondo. Alegia guai. Ez duzu besterik esan behar? Jode, ba, ez dakit. Noiztik zara lesbiana. Ai, Itxaso, ez naiz lesbiana. Bueno, ez dakit, ez dakit ezter naizen. Kontua da... Ezin dudala esti burutik kendu. Baina bitxakurra morratu bezala konpontzen zaretet. Ja, bai. Badakit, bai. Baina ez dakit. Zerbaitek klik egin dit. Klik? Zizan edo horrek. Ba, klik, klik, joe, klik. Ez dakit zerbait erromantikoa dela suposatzen da. Ez dut harrapatzen. Eta?
Zer egingo duzu? Ba, esan egin beharko diot. A ber, baina berak, esan nahi dut, badakizu gauza bera sentitzen duen? Ez. Orduan ondo pentsatu beharko zenuke aurrera joan aurretik. Agian ez zara bere gustuko edo agian gorrotu zaitu eta pikutara bidaliko zaitu. Eskerrik asko, Itxaso. Plazer hutsa da beti zurekin hitz egitea, eh? Amets, tio, zertan zabiltza? Ian katxikitu diotzu, jo, eh? Baitzea. Ukitu ere egin ez dut eta. Mainati bat da. Zan da hori, txilena bat, duzu ikusi? Ikusi eguna da erobaten moduan aritu zarela. Minan dia dukazu? Zure aitari dituko diot. Ez, aitari ez. Ez da ezer, botekin jera noa. Dagoeneko jakingo duzue, Olazarrak Leire fitxatu dut. Eta orain dator, esan izun. Esan izun etorri nintzen egunean eta orain errepikatu egingo dizuet. Ez fidatu inorekin. Eta ez izan inoren mendeko gure etorkizuna gure esku egon behar du. Eta ez beste inoren esku. Esan izuen. Bai, ez ados, esan zenidan, pozik. Eta ez gauden ez Leireren eta ez beste inoren mende. Arka alde egiteak eliguke batera eragin behar. Arenen? Bai. Ostiraleko partidan Leireren toki hartuko duzu. Guazen, entrenatzera. Partida izan da, Itxaso. Eskerrik asko. Aba, Itxaso, sorionak. Nola zoaz? Etxera. Dutxatu gabe? Bai, nahiago dut etxean dutxatu. Arene, bukatutakoan etorri bulegora. Zure esanetara. Sartu, sartu! Ditu didazu. Bai? Badakizu larrak aurrelari baketu digula, ezta? Bai, Leire. Kabroizikina. Leire hori azterketagun aldatzeko eskatu zenidan bera da, ez? Bai. Alegia, ondo kopotxe zaretela. Bai, bueno. Barai meseda neuk eskatzen dizut. Zergatik ez duzu konbentzitzen ez alde egiteko. Eta zuri noiztik axola zaizu behin beste nesken taldea? Neri axola zaidana, larra izorratzea da. Ja, baina nik ez dakit hori nola egin. Ez ari duzu, diru pixkat emango dio dala gaztutzako. Horrekin eta zuri rifarrarekin, seguro konbentzitzen dezula. Ez dakit. Bazor dirazu. Apa, zen nahi zenuen. Gaur amorratuta jokatu duzu. Bururik gabe. Lasaitu egin behartzen nuke. Ez utzi emozio egain hartzen. Zer da orain, psikologoa? Gol bat sartu dut. Horrela jokatuta, 50. minutuan leher egin da egongo zara. Ezingo duzu ez pentsatu eta ez arnasarik hartu. Gaurkoa patxanga hutsa izan da.
Ja, eta noren errua izan da orain artenik patxangak besterik ez jokatzea. Junaiteke ja. Opa! Apa? Zer modu zanka? Errehabilitazio pixka bat egiten ibili naiz. Zer ari zara hemen hain berandu? Zure zain. Zertarako? Esti. Zuregatik nago. Zer? Hoixe. Gustoko zaitu dala. Zurekin egon nahi dudala. Super arrafatuta nagoela zugatik. Hoixe. Orain, suposatzen da zerbait esan beharko zenukela, ez? Noiztik gustatzen zaizkizu neskak. Joder, hasi geha. Lesbianak arneta eduki behar dut neska bat gustatzeko. Zu gustoko zaitut. Besterik gabe. Ara nora, izugarri estimatzen dizut, baina... Joder, ostra. Bale, bale. Ez segi ez da beharrezkoa. Arrapatu dut. Joder, zelotxo. Entzuidazu? Ez. Argi dago. Zauden igatik. Paso. Ez da hori. Oso impultsiba zea. Ta gehienetan gauzak pentsatu gabe esan eta egiten dituzu. Ta uste dut hau ez duzula oso ondo pentsatu. Burkada bat besterik ez da. Begira. Ez bazauden igatik, ondo. Izorratu beharko naiz. Baina ez esan sentitzen dudan ez dudala sentitzen. Vale. Gaur zuen entrenamendua ikusi dut pixka. Benetan? Eta? Ikusi nauzu? Ondo ibili naiz, ezta? Bai. Zer gertatu zaizu? Mezerrez, txilena egiten luxatzea egin dut. Ea zentratzen zaren amets, ez dakin nun daukazun burua. Buruko minez nago eta ez eman kalaka gehiago aita. Zerbait interesatzen bazaio, hiru gol sartu ditut. Zer daukazu buruan? Larra. Eta lerdoa izan nintzela hartaz bidatzen. Txikitzeko amorratzen nago. Baina ez dugu haien aurka jokatuko denboraldia maiera arte. Bueno, litekena da hori baino lehen karma arduratzea berataz. Ena izpio karmaz. Ikusiko duzu, galdetu duzu. Galdetu? Aitona, zuk bakizun zein den Sorginaren etxea? Sorginaren etxea? Ah, mendaurko baserrien gatik aritzera. Hoixe. Han Sorgin baten mamua bizi da, ezta? Bale, mamuak ez dira asistitzen. Horix esan diot nik. Bueno, bate baino gehiago esan du leioan ikusi duela. Ikusten! Aitona benetan, txorakeri hauetan sinisten duzu. Aitona darra jotzen ari zaizue, besteik ez. Nik ez dut ez sinisten, da ez sinisteari usten. Entzundako esan dut. Luis Marik behin esan zian, ikusi zuela segakin belarra mozten, gau betean. Luis Mari ez dakataratak dauzkana. Bai, eta basordiak ere behar baino gehiagotan hartzen ditu. Baina gezurrik ez du sekula esaten. Joan egin beharko genuke. Ez da pentsatu ere. Etxe hori urte askoan utzi badago, egoera txarrean egongo da. Teia bat eror daiteke edo... Edo Sorginak burua moztuko digu segarekin. Hori da. Eta parroiek? Arene, zuk sinisten duzu Sorginetan? Bai, hoxe. Batek entrenatzen hau. Niritsi gara. Bai, badakit nahiago duzula motoan etorri, baina zure aitak boloak ditu bere talde kutrearekin. Ni ere izorratzen nau, eh? Eskerrik asko ekartzeagatik. Hene, ze ondo ezi, ez duzu nire alaba ematen. Ama, txoriburu bat naizela uste duzu. Galdera trampa da. Ez, benetazko. Kamikaze moduko bat naiz, aldartearen arabera jokatzen duena. Babai, lastana, baina ez da zure errua, erentziazkoa da.
Nora, ondo zaude? Beldur naiz ezoten aizen txoriburu bat. Pentsatu gabe hitz egiten duenak irten bat. Nora, egon hor. Txoriburu samarra, bai. Pentsatu gabe hitz egiten duzula hori, ere, ere. Baina zuet zarak irtena. Ja. Entzun, ni naiz munduan ondoen ezagutzen zaituen pertsona. Eta badakit ez zarela irtena. Bazu melenga samarra bai. Bazea. Txitsi nire kotxetik segituan. Apa? Apa? Zer moduz hola zarran? Bueno, astelenera arte ez naiz entrenatzen hasiko. Baina gaur beteko dut fitxa. Bane, ba, ezu motan eramango zaitut. Seguro? Badukaz astirik? Noski. Ados, ba, gero ongo gara. Esan nahi duzu umetan etzinela inoiz sartu sorginaren etxean? Ez. Zu bai ordea. Horixe baiet, nola ez ba, lagunok txabola ingenuenan. Gurutzak zer den botata eta sofazar bat, bo. Oh, tentagarria dirudi. Ni bintzat sorginaren etxera joten nintzen. En nintzen kakakti bat. Ez zidan beldurrik ematen, beste gauza batzuk egitea gustatzen zitzaidan, besteik ez. Ja, koldarren gauzak. Hain ausarta bazara, guazen hori txabarta. Ez dakit konturatzen zean, baina lanean gaude. Bagero. Ez dezu Mikelekin gehiatu behar. Ez, aste osoan kontzertuak ematen dabil. Beraz, libre nago. Ze, jango gara? Kakatia. Ta. Hemen jarraitzen dugu leharo irratian. Ze. Entrenata gero geldituko geha? Sentitzen dut, baina... Ezin dut. Zue, zitaren badukazu? Puntua... Leirekin geratu nahizela. Ola zarraren estadioera eramango dut. Arene, ez da raroa. Launak dira. Erabaki genuen etzeala talibana. Ha, ondo. Arene, ez pentsatu gauza rarorik. Ez, lasai. Ez dut ezer pentsatu. Bakarrik berarekin enroiatuko zehara. Kaka arene nahikoa da. Martxelok eskatu dit Leire konbentzitzeko eskoateko. Zuri? Zergatik zuri? Mesede bat zor diot. Kontua da lortzen badet larrari muturrean emango diogula. Ja. Eta bide batez motoan ibiliko zehate elkarrekin. Arene, esan nizun probatuko nizula nitaz fida zaitezke eta. Horregatik esan dizut. Baietz, baietz. Lasai. Ba, barkatzera, noa. Bale. Ba, gero arte. Arene ez eragin errotari gehiago. Ospa! Lunago! Lo egoteko, arrantzan dixamarrak, ez da? Ia, zertan zabiltza hemen. Drakula ematen duzu. Ziko didaztu bakean? Tira, amets. Ez zatoz entrenura? Lesionatuta nago. Akordatzen? Bueno, baina beko atala entrena dezakezu. Venga, animatu. Beko atala? Pare bat gol sartu dituzulako zure ekipo kaskararekin ja profesionala zarela uste duzu. Ale bolatxoari ostikoak ematera eta itxilei uzekin hori. Apa, olat? Zer gertatzen da hemen? Gaur indarra landuko dugu. Fisikoa eta mentala. Zuetako behik arnesa jantziko dituzue. Bere aldeko konora lehenengo iristen denak irabaziko du. Bai? Jode, honek konki izematen du. Nola egiten den ikusteko areneketanik egingo dugu. Ze? Soberan daukazu energia ez da? Bajantze arnesa. Bueno, interesgarri jartzen ari.
zuk nahi duzu, ezta? Ba, ikusiko duzu. Presbiok? Bai. Bai. Hasi! 14 de abril, 2022. Giarrik indartsuena. Ez ahaztu. Akin liteke ze gertatzen zaizun olatzekin? Olatzekin? Ez errez. Ez errez? Eta elkarri begiratu ere ez? Eta bergorka. Zer egin duzu? Ez errez, benetan. Olatz eta biok primean amaten ginen. Barre egiten genuen. Nire orrobainak erakutsi nizkion. Eskularrua koparitu eta bat batean hitz egiteari utzi zidan. Eta ez dakit zergatik. Nola ez dakizu Lagorka? Amua bota diozu. Nik? Ez, nire amamak. Niri eseniak oparituko eskularrurik, ez da? Eskularrurik ez, ez zara tezaina. Galtzerdiak agian... A ber, Gorka, zentratu. Ezin zara ibili besterik gabe neski opariak egiten. Usatu egin duzu. Nola usatu? Konektatuta geunden, besterik ez? Bai, horregatik bialdu zaitu kakainera, ezta? Bihar ordu berean. Zazun orazoaz. Etxera. Dutxatu gabe? Bai, arazorik? Utzi dozu. Olatz eta sekula dutxatzen. Zergatik ez? Nahiago dudalako etxean dutxatu. Ziko pasatzen bingoz? Lagunen ganako errespetu falta da. Guri bost, utzi jozu pasatzen. Etxera jun nahi du. Zuri ze inporta izu. Hau da, sartuko gara? Ni ez. Horain sinisten duzu sorginetat balmuetan? Ez, baina tetan osean tarratuetan bai. Ja, nien hau zen gainatzen, kaka egin da zaude. Izetz, baina kontua da txorakeria bat iruditzen zaidala alferrik sartzea. Zer izan da hori? Ba, aiztea. Joango gara behiratzera. Entzun, oioak edo entzuten dira. Zordina jandako umeen espiritua. Iso, katakumeak dira. Katakumeak daude barruan. Baizea! Eta zordinaren trampa bat aldi ma da. Gur biltzeko eta derrepente... Aitona! Kriston susta eman diguzu. Pentsatzen dut. Baina ez altzizuen esan aiteak ona esartzeko. Ez gara esartu. Orduan zer egiten duzu hemen. Etxe erakutsiren nion, besterik ez. Eta katakumeak entzun ditugu. Behar bada zerbait gertatu zaie. Edo behar bada zorginaren espiritua da. Edo behar bada Peio kakatu egingo nau. Hemen zaudetela jakitea. Benga etxea. Behar bada eta behar bada. Nora, tia. Animatu. Ez diren gati jarraitzen duzu bajoiarekin. Ezke badakit gogoko nahuela, tia. Badakit, konbentzitu da nago. Begira daukat demora guztian. Baina, orduan, zergatik eman dizuk alabaza.
Ez dakit. Txorakeriak beste dilketzizkian esan. Kapritxo bat dela, bulkada bat. Ez dela fio. Baizet esango nuke. Ez da harritzekoa. Ama, esan eta esan ari bazaio, ez fidatu inorekin, ez fidatu inorekin. Hori da, tia. Bere ama, rollo guztia amagatik da, ez da beragatik. Ezkerrik asko, tia. Biarri ikusiko zaituz. Ikusi nahi ninduzun. Kapiten gisa nire alde egin behartzen nuke olaz dutxatu dadin. Jo, ez jastuna. Ia, ezpadu dutxatu nahi ezin ezu derregortu. Iago aserretzea besteik ez ezu lortu. Nienago hemen lagunak egiteko, ez da inorekin ondo geratzeko ere. Arene, pentsatu, erabili burua, higiene kontu hutsa da. Bai. Baina batzutan ez dira gauzak buruarekin lortzen. Ezin dezu arnes bat erabili dutxan sartzeko. Opa. Zer nahi duzu? Begira, badakit gustoko nauzula. Zer? Nora, uste dut nahiko garbi izan dizula. Hoixe da arazoa. Esan egin zenidan. Baina beste gauza bat da sentitzen duzuna. Badakit. Abai. Eta badakit zein den arazoa. Zure amagatik da. Eta ze parte du nire amak hontan? Ba, bera bezalako azarela. Ez izan inoren mendeko, ez fidatu inorekin. Burua jan dizu eta horregatik etzara inorekin irekitzen. Eskerrik asko terapiagatik. Baina dena ez da nire amaren errua. Ez egiten dudana, ez da naizena ere. Hori pentsatuta bizi zara. Baina agian hainbeste pentsatu beharrean, gehiago sentitu beharko zenuke. Eskerrik asko kartagatik, Jon. Ez da ezer. Baina, zera. Ze, kobratu egingo diazu bidaia. Kontua da, Olazarrarekin ezer sinatu aurretik, gozo bat kontatu behar dizudala. Zer. Martxelok eskatu zidan eskaintza bat egiteko bere partez. Zuri eskatu zitzun, baina zergatik. Horrek berdin dio. Esan zidan ez, printzesekin geratzen bazara, horren du egingo lizuke, gastuetarako. Artu dut erabakia, Jon. Zer eskaini dizu larrak? Martxelorekin hitz egiten badezu, agian... Ez da diruagatik. Larrak ez dit ezer eskaini. Berak, ez zidan eskatu Olazarrara etortzeko. Ez? Nik eskatu nion larrari. Ze? Baina, zer gati? Ba, joan egin nahi nuen arrazoi asko gatik. Ez dut ulertzen. Zer arrazoi? Degira, berdin dio, Jon. Benetan ustazu. Ez, baina, esan zerbait, bat behintzat. Arrazoi bat nahi duzu? Ba, adibidez hau. Sentitzen dut. Ez da ezer gertatzen. Horregatik ez diot inori egia esan. Eta gutxiago haren eri. Zuk ez esatea espero. Ez diot minik egin nahi. Nik ere ez. Eta zuri ere ez. Hau ez da gertatu. Ez. Gogoratu printzesek futbol partidoa dutela gaur. Animo neskak! Eta aste honetako galderari asko erantzun diozue. Galdera hauxe zen, zer da hobea? Arrazionala izatea, ala emozionala. Zerebrala, ala bihozkade jarraitzen diena. Erreflexiboa, ala impulsiboa. Egia esan behar bada denetariko jendea dago. Badira gauzak birritan, irutan edo gehiagotan pentsatzen dituztenak. Putzua beteta dagoela seguru ikusitakoan bakarrik murgil egiten dutenak, flotagailu eta guzti egin ere. Beste batzuek, pausu bat eman aurretik
lurra bere tokian dagoen zapaldu egin behar izaten dute. Baina, badira, sentimenduei jaramon egiten dietenak ere. Barkamena eskatu nahiago dutenak, baimena eskatu baino. Baina gehienak ados daude onena batez bestekoa dela. Erdibidea. Ideala da gauzak pentsatzea, eta tarteka libre eramaten uztea. Bihotzari jarraitze hutsak desastrera eraman gaitzake, baina burmuinari jarraitze hutsare oso, oso aspergarria izan daiteke. 5 minutu barru itzuliko gara. Eta bat ere gaizke hon hori. Gehiegi pentsatzen duen aspergarri bat entzat, esan nahi zu, ezta? Zuetzar aspergarria. Koldar samarra baino ez. Nondago lasan zenun sorginaren etxea? Apa, zen guztun da? Ondo, irabazi egin dugu, bieta bat. Bueno, ja galdetu dioztu partidoari buruz. Orain bota beharrekoa. Eta zen guztatzen lehiarekin? Ondo, baina ez da itzuliko. Ez du dirurik nahi? Larra gehiago eskaini dio. Flipatzeko, niri ez zidan sentimorik ere eskaini. Eta ez zen gehiago gertatu... Zer gertatu behar zuen. Ez ez esan zuen eta listo. Ja. Bueno, sorte hon partiduen. Printzesak! Partidua ikusteko irrikitan nago. Elkarri matun dizkioten ostikadak izugarri guztan zaizkin. Horain diko ez da. Orduan, joango gara sorginaren etxera. Zer? Ia ez dut lorik egin katakumeetan pentsatzen. Zer begertatu bat zaie, edo goxak badaude, edo hotzak, edo amak abandonatu baditu? Edo sorginaren trampa bat da. Nada kakatia gai. Ni? Bai zera. Baina zer esan zuen zure aitak. Nire aitak ez du zertan jaken. Joango gara, ala ez. Bazen. Zertara etorri zarete. Gu ere posten gara zu ikusteaz, amets. Gorretzen ez dira etorri ere egin. Ez neuen ondo. Baina partidura etorriko zara, ez da? Paso. Jo, badakizu onena. Horrekoan nago latzi sartu zitzaion. Eskularruak ero paritu zizkion. Ba, oso ondo. Baina nitaz paso egiten du. Nire patu bada. Ez darritzeko Afriki horrek ere zutaz paso egitea. Txaposo batzea. Tokerena etzera lan teratzen. Baina ze kristo. Ze kristo? Egia besterik ez da. Tantzuna ez baduzue ospa eta gutzi bakian. Badakizu zer? Zure arazoa ez da gehia izatea. Arazoa da lerdu utxazeala. Barkatuz banaiz perfektua zu bestela. Guazen Gorka. Ama, neskak aldagelan daude. Bale. Haren ez dago titular? Ama, agindu egin zenion. Bai, badakit. Baina oso azeleratuta dago. Irabazi egin behar duguta beldur naiz, 50. Minutuan lerrekin dagotea. Gogotsu dago, normala da. Topera irtengo da, eta hori ez da txarra. Konfiantza eman behar diozu, ondo egingo duta. Misi. Ez ditut entzuten. No egongo dira. Edo sorginak galditu. Ez da tangeletzen gara. Sorginaren espiritua dira edo sorginaren merienda. Bazakit. Lagundu bilatzen, hemenik egongo dira. Zer izan da hori? Aizea. Zuretatera da aizea. Da zuretan dena da sorgina. Bueno. Horto dela uste.
Ezagitze kristo egiten dudan hemen. Esoko minez nago. Min bera daukazu hemen eta baian etzan da. Ezin zara egun santu guztian gelan sartuta egon. Kitxo. Opa. Kaixo mutilak. Ara, hor dago Leire. Eta, ze berri, hitz egin zenion? Nahi, baina ez du gelditu nahi. Larra, zer eskoen jete dio kabroi horrek. Agian berdin du ezaket, hitz egin berarekin, ea zer nahi duen. Larrak ez zion ezer eskaini. Leirek eskaini zion bere burua. Ez dira sorginak. Gu ginen. Espegi bat da, beira. Hemen ez dago inor. Ez guz hori. Bai. Begira. Begira, izugarria da. Zenbat denbora hemen sartu gabe. Berdin-berdin dago. Bai, berdin-berdin. Zahar, zaharra eta nazkagarria. Bueno, ikusi dugu, ezta? Ba, guazen futbol zelaira. Apustu egin dugu eta... Bale, ba, galdu egin dut. Bizun bat egin goizut eta kitxo. Guazen, ba. Gizona, partidara berandu elutare ez da zer gertatuko. Esplora ezo. Esploratu zer? Ez da Keopsen piramidea balitzere, hm? Zara beldur izango. Beldur? Hane, favorez, eh? Tia! Zeidan hori! Xo! Malen, utziko diozu zara eta egiteari. Zertan ari zara? Zombien pelikula pia-pia bat ikusi ditut. Eta erin behar den lehenengo gauza da, atea sendotu. Ipini hau, ez da ezer. Nola ez dala ezer? Oaintxe bertan larri aldea taraguaz. Lasai, maitien. Zurekin noa? Ez, Malen, ez. Zuk nahiko hain dezuia. Peio, lasai. Beragatik izan ez balitz etzinean hemen egongo. Hobe izango da denboraldi batean ez ibiltzea alkarrekin. Baina eta... Ez dago bainarik, Lili. Boazen. Erdileri aurreratua? Mikele. Eta goian, puntan... Izan... Binga izan. Arene. Bai, azkenean! Eta orain irten horra dene ematera. Irabaztera! Arene. Ez jokatu gorroto zedo mendekuz. Ez jokatu beste egaldezaten. Jokatu zeuk irabazteko. Thank you.
joder. Haize partida puska. Arenek izugarri jokatu du. Itxasok ere bai. Ikasten duzun arrebaren handik. Crack bat da. Zorionak, neskak. Bide honean goaz. Bakarren bat ez dakin nola galditu dudan ere, eh? Nuen ezer ikusten, hasi xaparra da bota dut. Olatz, gaur ere etxara dutxatuko. Ez. Blai eginda zaude, zurretara, nio, denok bezala. Pulmonia harrapatu nahi duzu? Pulmonia harrapatzen badut nire arazoa izango da. Ez, nire ere bai. Ni naiz ekipo honen arduraduna. Ba, ospitalera banoa unate, bidali bonboi kaxa bat. Olatz, egin nahi duzuna, baina ez dugu atezaini gabe gelditu nahi. Aber, baina nola nahi duzu esatea, txineraz, paso eta kitxo. Zein da arazoa, ez dut ulertzen. Ez dago arazori. Egongo da arrazoiren bat eta kontatzen badiguzu. Gorrotu dudala nire gorputza. Bale! Ez dut nahi biluzik ikusterik. Lagako didazu ebakean orain. Zure gorputza perfektua da bere horretan. Bai, zuk esaten duzu horako. Olatz, itxoin. Olatz, mila aldiz hartu nahi zurekin zure gorputzagatik. Ta bene-benetan sentitzen dut. Nik ez daukat segurtasun faltarik gorputzarekin, baina beste mila gauzekin bai. Horregatik, zu bezalako neska guapa, talentu duna eta argia ikusten dudanean, oso gazki sentitzen naiz, eta mine emate saiatzen naiz. Enbidiagatik, eta horrek bai ematen duela lotxa. Ni bezalako pertsona eskaixa bat izateak. Barkatu. Utzi pasatzen. Zorionak. Olatz. Bakarrik esan nahi nizun, badakidala astun bat izan nahi zela eta barkatzeko. Ez zaitut sekula gehiago molestatuko. Haze bigol. Krak bat zara. Eskerrik asko. Bai, ondo jokatu dugu. Amets, utzi jozu arribari aurrean. Gauza batzu komentatu nahi dizkiot. Zer? Ni, eseriko naiz aurrean? Bai, hori esan dut. Paso, ni inez noa. Entzun ondo, Eunatek gorago jarri barko zintuzke, aurrelari. Bueno, Eunateren eskemak funtzionatzen du. Eunatek ez dauka arrastorik ere. Egin kasu, puntan ekipoko pitxitxea izango zinateke. Eta kapitaina izan barko zeluke. Oinez noa etxera. Zer nuen bilatorri behar? Bueno, deitu alduzunean. Dora! Apa, zer nahi duzu? Begira, zure itzalietako bat eman behar badidazu, hobe duzu. Olatzi esan diozuna, so... Leire, etorri zea? Partia ikusi duzu? Bai, jokatzen ikusi nahi zintudan. Ez nahuztu behar ekipoan. Kiba ez esan hori. Zu aurrelari eukita askoz gol gehiago sartuko egin dituzke. Bai, noski. Larra kondu izorratu gaituzu fitxatzen, eh? Baina, zera enteratu? Ez zen Larra izan. Honek erregutu zion fitxazetan. Ze? Mutilagunak ez dizu ezer kontatu? Zue pena, ez dago komunikaziorik bikotean. Zeren itxoi! Kabroi bat zara!